ekaineko osoko bilkurari hasiera emango diogu, Edurne eta Aritz telematikoki konektatu. Edurne ez? Aritz, orduan, konektatuta telematikoki eta hasiera emango diogu osoko bilkurari. Lehenengo puntua, aurreko bilkurari dagokion aktaren zirriborro onartzea, hala badagokio. Ez dakit inok baduen zerbait esateko aurreko aktaren inguruan. Nik aipamen bat. Bosgarren orrialdean, azken aurrekoa, dago gutxi bat dagoena da kateak inako interbentzioa. Urrengoaren hasieran kartzen dut diren Garziak azaldu zuen egia zela txostenean argitaratu zenetik lehen aipamena eurek kaleratutako prentsaurrak izan zela. Hau esan hon eta horrela da, eta lurraldetasun, azkenengo lurraldetasun batzordean ez legoela aipatu, zala zerorrak izan zenuna, baina bai aipatu duen etxebizitza plana lantzeko lehen bileran aipamena egin genuela. Orduan, hori... Bada, binika, berago. Eta etxebizitza plana lantzeko biletan, seguru gutxienez behin aipatu zela tentsio gunen gaia. Hau da, etxebizituko horrez, arduratuko komentatu izan duen gaia dela. Bale, bai, oso. Paso dago. Mi esker. Ni despistatzen ez. Bale, orduan ez ekarpena bertan notizia jaso bat. Oso ondo. Bale. Bigarren puntura pasako da. Alkatetza dekretuen kontrola. Ez dakit badagoen zarantzarik, zerbait argitzekorik, alkatetza dekretuetan. Ez zerrezkoa dago. Hirugarren puntura pasako dira. Hirugarren puntua, onartzea hala badagokio 2024ko ekitaldiko kontu orokorra. Hau antolakuntza batzordeak 2025ko ekainaren 16an egindako ohiko bileran martxoen iristena, kontu orokorra ekitapenaren ingurukoa. Kontu orokorrak uztailaren 21 baino lehen onartu behar dira osoko bilkura eta onartzea dagokio osoko bilkura. Eraz ez dakit beste egin dagoen, ez dut ustetan. Orduan, boskatu dugu. 2024ko ekitaldiko kontu orokorrak onartzearen aldeko bostak. Aritzek ere baiezkoa. Laugarren puntua. Onartzea, hala badagokio, Ostolazta udaligurutegiaren arautegiaren aldaketa. Errekartasun batzordeak 2025ko ekainaren 17an egindako ohiko bileran udaligurutegiaren arautegiaren aldaketaren inguruko aldeko irizpena eman zuen. Nik epatu nahiko nuke arautegi horretan zeintzuk diran aldaketaren nabarmenenak. 2003koa esan Ostolazta udaligurutegiaren arautegia eta 2025an onartzera guazen arautegi honetan aldaketaren nabarmenak dira liburutegiaren erabilera adin guztietako personen gana irikitzen dela. Eta liburutegiko txartela eskatzen duen edonok, daukala eskubidea txartel hori izateko eta ara egingo dela. Eta horretaz gainera, maileku zerbitzuaren aldaketak ere bat daude, Euskal Herriko liburutegi zerbitzuaren barruan dauden liburutegi guztietan araututa dagoen maileku kopuruaren araberakoa da, arautegi honek jasotzen duena da, ere, Euskal Herriko Euskal Autonomia Erkidegoko liburutegi guztietan jarraitzen dira jarri lirateke. Eta gero azkeneko aipatu, arautegi zaharrak bazuela atal bat, informatikaren ingurukoa edo ordenagailuak aipatzen zituena eta ordenagailuaren erabileraren inguruko gorabeherak. Momentu honetan liburutegiak ordenagailurik ez dagoenez, atal horrek egin dugu. Ez dakit badago zerbait esateko nenduak. Guk hiru aipamen. Lehendabizikoa gobernuaren jarrera aldaketa berri oso ona dela eta posizatu dela, komentatu bere zuen herritartasun batzordean. Bigarrena, liburutegiaren hontzak taldeak egindako lan pedagogikoa igualera etortza egin beharko geniokeela, gehien bat, gauzak okerren zeurenean, bizak ikuspegi partekatu bat lantzeko antolatutako solasaldi nagatikan, udalerri ezberdinetako diruzenek egontzian eta iruditu zitzaigun baina puntu hortan ikusi zala zer zegoen, nola
bideratu bezan, eta hori dotore izan zen, gatazka pixka gainditzea baina. Eta azkenik, puntu kritikoena edo gure gatik, gure ikuspegitik, da komunikazioaren alorrean, webgunean argitaratutako albistean, iruditzen zaigu gehiegi bi urte hauetako realidadea ez dela inondo jaso, egitezian batek pamen izatezula gobernu taldeak, jarrerei bikia eukidu hasieratik eta gaia txatzeko, gure ustez, bi urte hauetan udal gobernuan jarrera itxia eukidu, alda bukere zaregun azterketaren eta saiatu ginen hor ia beste modu batera bideratua zan, azkenean egin dara, baina iruditzen zaigu albistean jasotzen dena, demora uste ere esaten dago gobernu taldea dena, uste erabaki partekatua izan da eta danan artean eman diogula erantzun hori, batzordean bertan ikusi zenuten ze proaktiboak izan ginegu baita ere, dekalogoa dala, bestela da, helburua zala ontatik hande baku da bezala dago batera hartitzea. Eta hori albistean ez da jasotzen da, ekarpen hori nahi genuen oso jakitu bizatea. Sortara duzu, horre egingo dugu eta... barkatu, eskatatu barkatu, karazen. Ostolaza udal ikutiko arotikina aldatzearen eta jaso duzuen proposamenaren aldeko bostak. Aritzek ere baitzio. Onartu aritzen. Bosgarren puntua, onartzea, hala badagokio, ekainako 28 sexu askapenaren eta LGTBI+ arrotasunaren nazioarteko eguna adierazpen instituzionala. Hori betzera zaizu irakurri egingo dut eta gero bosgarren eguna. Ekainako 28 sexu askapenaren eta LGTBI+ arrotasunaren nazioarteko eguna. Aurten ere, ekainaren 28 honetan, LGTBI+ kolektiboaren eskubideak aldarrikatu nahi ditu debako udarak. Ekainaren 28a borroka eta aldarrikapen eguna da. Estoneguaneko matxinadak abiatu izan ziren askatasun sexual eta genero askapenaren bidean. Eta ordutik, mundu osoan zehar, LGTBI kolektiboaren eskubideen aldarrikapenekin bat egiten duten 11 mugimendu, kolektibo eta pertsonaren indar kolektiboak bideari jarraipen eman diote. Hainbat eta hainbat herrialdetan, eskubideak aitortzeko borroka aurrera egin du. Eta jendarte askeago eta berdinzaleago baten aldeko aldarriak gero ikader handiagoa hartu du. LGTBI+ pertsonen bizitzan, bizigarriak izateko lanean eta borrokan ari diren pertsona eta kolektibo guztiei esker, azken urteetan urrats handiak eman dira gure jendartean. Ezin dugu ahaztu, oraindik erronka ugariei aurre egin behar diegula. LGTBI fobiaren adierazpenak, gorroto diskurtsoak eta diskriminazioak modu askotan presente baitaude gure egunerokoan. Eta honi aurre egitea guztion erantzukizuna da. Deba herri anitza da. Eta aniztasun horrek egiten gaitu aberats. Herri aske eta berdinzale bat eraikitzeko bidean, ezinbestekoa da LGTBI+ pertsonen eskubideak erdigunean jartzea. Eta ulertzea, herritar guztion ardura dela honen alde egitea. Hau horrela, Debako udalak sexu askatasun eta eskubideen aldeko aldarria zabaldu nahi du. Eta diskriminaziorik eta indarkeriarik gabeko herri bat eraikitzen jarraitzeko konpromesua berretsi nahi. Bosketara pasako gara, besterik gabe. Beraz, ekainaren 28ko sexu askapenaren eta LGTBI+ hartasunaren nazioarteko eguna dela eta aldarriaren aldeko bostak, Alitzek ere baiet esan. Bueno, eta azken puntua, eskari eta galdera. Ez dakit badukan zerbait esateko, proposatzeko, galdetzeko. Hau ere komunikazioari lotuta, alkateari komentatu dien baita ere, azkenengo soka horrekuran guztiak gaizki lideratutako zuzenke eta garira. Albiste egin zanean, zan jaso hemen eztabaidatu zana. Hau da, jaso zan alkatearen adierazpena, eta hori, nahi dugun adieraztea talde bezala da, adierazpen bat egiten baldin baden osoko bilkuran, eta ondoren albiste bat egiten baldin bada osoko bilkuran handotako gaien inguruan, gutxieneko dela talde politiko guztiek adierazten dutena eta egiten dituzten ekarpenak hori xetzen.
egia da, komentatu genuela, eta esan izula, lehenengo dela kontuan hartuko genuela, komunikazioko arduradunaren ere honetaz hitz egin dugu, eta hala jasoko da, lehenengo dela. Besterik badago? Ez. Bueno, ekaineko osoko bilkurari bukaera emango diogu, gogoratu, datorren hilekoa, uztailekoan 23 izango dela. Asteazkena da, arratsaldeko 7:00. Ordura arte, eskerrik asko.